Laneratze tasen azterketa. Atal honetan, laneratze tasen inkesten emaitzak ikusiko ditugu. Inkesta hauek lanbidek egiten ditu. Orduan, hemen ikusten diren datuak dira 2018 urtean egindako inkesten emaitzak. Eta inkesta egin zaie 2015ko promozioari, bai gradu eta gradu ondoko tituladunei. Hau da, Euskal Herriko Unibertsitateko titulua bukatu duten guztiei amaitu eta 3 urte barru egin zaie inkesta. Inkesta hau enpleguari buruzko datuak lortzeko bidatuta dago. Laneratzea, langabezi tasak, soldatak, lan aurkitzeko lehenengo urratsak. Orduan, inkesta honetatik ateratako ondorioak hurrengoak dira. 87 lanean zegoen, 6.000 pertsona inguru, 8% lanbidea zegoen, 500 pertsona, eta 6% ikasten jarraitzen zuen, 400 pertsona inguru. Garrantzitsua da azpimarratzea egindako inkesta guztien artean 72ko erantzuna jaso dela. Orduan, datu hauek nahiko oso esanguratsuak direla. Eta garrantzitsua da esatea ere datu hauek Euskal Herriko Unibertsitate osoko datu orokorrak direla. Langabezi tasa 8%koa zen eta egokitutako enplegua 85%. Aurreko inkesteko datuekin konparatuta, datuak hoberantz doaz. Orduan, hurbileko iraganerako positiboak izan behar gara. Lana bilatzeko 11 hilabeteko bataz besteko denbora behar da, lan bat bilatzeko. Soldataren inguruan, jardunaldi osoagatik 1.560 euro ordaintzen ziren, eta jardunaldi murriztuagatik 864. Sexuaren arabera begiratzen badugu, ezberdintasun handia dago, bai emakumea eta bai gizonen artean. Laneratze inkesten txosten hauek lanbideko web orrian argitaratzen dira ikerketak eta estatistikak atalean. Osartuta, aukera daukazue, datuak ateratzeko eta datu horiek sailkatu ahal dira, bai titulazioaren arabera, ezagutza arloaren arabera, edo datu orokorrak atera dira. Euskal Herriko Unibertsitateko datuaz aparte, beste gainontzeko Euskal Unibertsitateen datuak ere atera ahal dira. Hau da, Deustu eta Mondragon Unibertsitatekoak ere.